Arratsaldeon eta ongi etorriak guztioi. Maiatzak 6 ditu gaur Urduñan gaude, Urduñako udalean. Hain zuzen, laizter barru, 10-15 minutu barru, hasiko bai dira 8 maio jaiak eta txupina jaurtiko dute Foru plazatik. Ikusten duzuenez, jende andana bildu da dagoeneko, kale jiran, ibili dira kalerik kale aldezarretik lehendabizi eta bihotza konpartzakoak gainera izango dira aurtengoan pregoilariak. Horrez gain, txupinero gisa, 11 kale elkartekoak izango ditugu laizter udaletzeko. Balkoi honetan, hain zuzen, Urduña hiria museoa eratzeko egindako prozesu eta lan guzti hori eskertu eta aitortu nahi izan diete modu horretan. Eta 9 gutxi emateko diren honetan ikus dezakegu zelan Urduñako batibonba pertsonaia janzten ari diren Urduñako hiri hau festaz janzteko asmoz. Jakin dugunez gainera batibonba izango da, pregoia irakurriko duena, beraz txikienak ere bai gertutik eta emozioz beteta biziko dute aurtengo txupinazo egun hau. Aipatzea ere ez dago sobera, Urduñako alondegian ikusgai egon direla, bihotzaren 50. urteurrena izan dela eta hiriko elkartearen pertsonaia guztiak, izan erraldoi eta buruhandiak. Eta bisitari ugari ditugu gaurkoan, Urduñan, bai kaleetan barrena eta baita udaletzean ere. Aurpegi ezagun asko horien artean, aurreko txupinazoa, pandemia aurreko txupinazoa jaurti zuen txirrindularia daukagu, Mari Carmen Lezana da bera, eta ikurrina altzatzera hurbildu da gaurko honetan balkoira. Beraz, aitortza esker eta omenaldi ugari izango ditugu, datozen minutuetan Urduñako hirian festa lehertu aurretik. Ikusten eta entzuten duzuen bezala agurretarako unea da. Uneotan udal zinegotziak ditugu osoko bilkuran, bihotza konpartzako kideak ere bai, pregoia irakurtzeko bez, eta baita txupineroak ere, 11 kale elkartea izango da urtengo honetan. Horren arduraduna, baina aipatu beharko genuke, era berean egitarau oparoa izango dutela Urduñan, datozen 2 asteburuetan, eta festak ez duela etenik izango. 10 minutu barru hasiko dira ofizialki 2022ko 8 maio hauek, baina larun bat igande eta astelenean lehenengo txanpa honetan ekintza mordoa prestatu dituzte, jai batzordekoek, herritar eta inguruko guztien gozamenerako. Esate baterako, gaur txupinazoaren ondotik kale jira abiatuko da, txosnen irekiarekin batera, eta jaialai pilota elkartearen eskutik, pilota partia profesionalen lekuko izango da Urduñako frontoia. 10 aldera izango da hori, eta ondoren musikari emango diote segida, alik eta biharko egunean ekintzak jarraituko duten arte. Zerekin esnatuko den, Urduña biharre goizan, kale jiraz gain, patata tortilla usaina ez da faltako eta dastatzeko aukera ere izango dute lehiaketan parte hartzen dutenek. Patata tortilla lehiaketaz gain, paella lehiaketa ere izango dugu, 11:30 aurrera Foru plazan eta 12etan kale jiran abiatuko dira Santa Cecilia musika bandako kideak. Edozelan ere, Baskal ondotik ere jarraituko du, larun bateko giro ederre honek, batez ere umeak bihurtuko direlarik protagonista. Zergatik, Urduñako eskolan kantu kolore ikuskizuna egongo delako, arratsaldeko 5etan ume eta guraso guztien gozamenerako. Eta horren ondotik ere, eskaintzak aurrera jarraituko du, musika taldeak ere bertaratuko direlarik Foru plazan, Bainuetxe aurrean kokatuta dagoen eszenatoki erraldoi horretan, untza taldea taularatuko da eta DJ Bulek ere emanaldia eskainiko du larun bat gau osoa girotze aldera. Eta igandean zer, egunik garrantzitsuena, 8 maio jaietan nola ez, 8 maio aurten igandea izango delako goizetik hasita egongo dira, esango dugu, Urduñako Antiguako Andramariaren jaiaren omenez agintarien desfilea eta meza. Eta horren ostean, kontzertuek hartuko dute lekuko eguerdian. Kasu honetan, Urduñako Santa Cecilia musika banda izango da.
ikuskizuna eskainiko duena ordu batak eta 4 inguruan, eta arratsaldeko 6:30 Euskal Dantzen alardea egongo da, eta ohikoa den bezala 8 maio gauean zehar berbena egongo da, ordu txikitara arte. Imagina dezakegu hurrengo egunean maiatzaren 9an, alde batetik umeen eguna izango delako eta beste alde batetik arrastariako eguna. Beraz, arrastariako, atertanga, aloria, artomainako ordezkariak bertaratuko dira, La Posadara gainera, ohiko ekitaldia bertan egiteko asmoz, aurten gainera aurre ikusi daiteke, momentu berezia izango dela hori ere, urte luzetan zehar irekita egon ondotik bateak itzi dituelako La Posada tabernak, baina hala ere lasai, hala badirelako hainbat inguruan, hainbat txosna, hainbat elkarteren tokiak, Urduñako Herri Eskolarenak kasu, edo jai batzordearen eskutik txupinazoaren ondotik irekitzekoak diren txosna horiek ere. Hau da lehenengo txanpari dagokiona, gogoratzea maiatzaren 13tik 15 8 maioen bigarren txanpa izango dela, baina egitarauaren nondik norako guztiak aiaraldea.eusen izango dituzu ere eskura, eta beraz, bertako jarraipen berezia ere bai jarraitzeko gonbita luzatzen dizuegu, ikusentzule guztiei hemendik, eta 9:05 gutxi diren une honetan ikusiko dugu udaletxe barruan, ea zer nolako giroa dagoen, nerbioak dira batetik nagusi, batzuk pregoia irakurri behar dutelako, txistulariek ere ohiko ere zerkia jotzeko prest dituzte, beraien zirula eta danbolinak, bihotza ere hurbildu zaigu gurera, balkoian emango ditu urrengo egunak, ahalik eta igandean bihotzaren erreketarekin festak itzaliko diren arte. Ikusten duzue beraz, gozatzeko unea, oroimenerako, pandemiaren osteko, 8 maioen itzulerako momentuak argazkitan eta iruditan jaso nahi dituzte, bertako kideek da nola ez, herritarrak hortze ditugu plazan, plaza jende bete, txupinazoa eta hasiera ekitaldia noiz iritzi zai. Ikusten da, Foru Plazaren ingurutan ere zelan eremu ezberdinak egokitu dituzten, hor daude kale saltzaileen postuak, urrunago frontoiaren aldamenean ere barrakak izango dituzte umeek, eta zorionez hainbat ekintza izango dira urrengo egunetan Urduñan ere bai, eta aurre ikustekoa da parte hartze handia egongo dela eguraldiak ere laguntzeko konpromisoa hartu baitu. Giroa beraz, beroa izango dela, ia ziurra dela esan dezakegu Urduñako balkoi honetatik. Eta ikusti daitekenez, udaletzeko balkoiaz gain, herriko eta hiriko aldezarreko gainontzeko balkoietan ere badira, bizilagunak, kantuan, txaloka, dantzan, festarako motorrak berotuta, eta ziurrenik dena emateko prest.
eta ikusi eta entzuten duen gisa, jendea prest dago, Urduña gertu dago, 2022ko otsomaio hauei ekiteko, esan bezala bihotza konpartza izango da aurtengoan pregoilaria, eta batibonba herriko pertsonaiak botako du. Hitzartzea edo pregoia agurtzen, jendea agurtzen eta dantzan ikusten dugu. Udaletxe barruan pentsatzekoa da kanpoan ere antzerako irudiak itziko dituela, baina edozelan ere nabarmentzekoa da nolako kale jiran izan dugun Alde Zaharreko kaleetan barrena, bihotzako konpartzako jendea eta batibonba bera, Ferrari edo deskapotale batean ibili direlako alde batetik bestera, eta orain bai bederatziak emateko, behatziak jotzeko oso gutxi falta den honetan Urduñako udaletxean ekitaldia hastera doa, txistulariak gertu daude, erezerkia jotzeko eta horren ondotik ikurrina altzatuko dute pregoia irakurtzeko. Zuzeneko irudiekin jarraitzen dugu eta Urduñako txistulariekin utziko zaituztegu segidan.